Elburu nagusetako bat hori izan da, ez? Hasiera-hasieratik zelabaiteko argia, komunitatea, familia, auzoa, edo, bueno, zelabaiteko argia zaleok osatzen duen osotasun hori batzeko aitzakia. Eta horrekin ebai, ba, bueno, arpidetza sustatu, azkenean pentsatzen dugulako komunitatea sustatzeko, eta argiaren, argia zalen komunitatea beha, ba, arpidetza dan ebai gorpuzten dela, ez? Orduan, ba, bueno, elburu bezala bai behintzat arpidetzak eitia, baina gaurko ulertuta mugarri badala, eta oina azten dela, ba, zelabaiteko dinamika oso baten hasiera izango dela hau, ez? Orduan, ba, bueno, argia eguna pixkan mugarri bezala ikusten dugu gai honetan. Bai, bueno, momentu zelabaiteko idea jasotzen gabiltz, eh? Pixkat idea zaparra da, baina bai ikusten da arpidetzen argiaren barruan egiturazko zerbait bihurtu beharra daola, eta saiatu bigarela bai arpide dundianekin harreman zuzena abiatzen, ba, bueno, ba, aldizkaria bera eta proiektua bera osatzera begira, baina baita ba, osagarriak izango dien proposamenak eta jasotzera begira, ez? Orduan, pixkat asmoa da, datozen hilabetietan urtietan, ba, Euskal Herriko txoko guztia bisita eta argia lagunak izango dianekin harremanetan jarri eta ba, tokian tokiko dinamikak, ekimenak eta egite asmoak sustatzeko. Hori izango da pixka datozen hilabetarako lana. Bai, pozik. Ba, topaketan azkenian elkartu gara 40 bat persona, asko argian oso oso gertuko jendia, beste batzuk igual ezain harreman trenkua dukan jendia. Eta oso ondo, harrera oso nahi izan da, ekarpen oso positiboak egon dira, gauza batzu ja usaintzen zian aurretik, beste batzu berrixak izan dira. Kritikak ere. Kritika matxo dut, baina geixena ona izan da, gaur hola nola danok jaigo guekin etorri gangan, geixena hola ekarpen positiboak izan dira. Baina bai, pixkate topaketa, argia zelen topaketa izan da horren pixka foro nagusia, baina bueno, egunean zihar bagoiatze bai pixkate, aurrera begirako erronkei begira nola heldu, ba bueno, ekarpena jasotzen.